Bueno, ni Izadi Errespide naiz, Leaburun bizi naiz eta 17 urte dauzkat. Herri txiki bat, lasaia oso, eta, bueno, mendiz eta beteta ingurua. Eta horrek lasaitasuna ematen du. Umentzat eta gaztentzat ekintza asko dauzkana, baita ere adinekontzat, azkenen adineko jendeak eskursioak ditue edo udaletxeak gauza asko antolatzen ditu biztanle guztiantzat orokorren, eta orduan egia da herria nahiko batuta bezala da hola alde hortatikan. Egun guztia pasatzeu Ibarran, Tolosan, herri haundigotan, eta orduan gero gure etxea iriste gehanen, askoz lasaitasuna handigoa dago, pakea pixkat. Ibarra juteko Tolosa denba guztien amai deitu behieu kotxeen emateko, denba guztien dependentzia haukau norbaitena. Igual nire etxea edo inguru azkenen lasaitasun gehiena horrek ematitelako leku horrek.